HJS Automation International gara sentzen txinean. 15 urteko esperientzia automatizazio industrialean. Hau da gure zinta eta bobina makina. Elikadura malgua CCD ikusmenaren egiaztapenarekin. Txipetarako eta osagai txikietarako egokia. Osagaiak erretiluetan jar daitezke. Irtenbide pertsonalizatua eskaintzen dugu. Ongi etorria dugu zure kontsulta. HJS Automation, egin lana eta bizitza hobea. Eskerrik asko ikusteagatik.